Euskaraldirako. Mila esker. Vale, erarte. izango zara, ni zure babesto. Antxon, mila prest? Bai, eta belarriak ere bai, Beharko, 11 egunotan lan handia izango duteta. Eta guk ere nahiko lan izango dugu. Furgoneta hartuta jazki, ariketa gazte zina egitera dago. Entzun zaio berezi bat. Bai, leku oso berezitik gainera, eta gomidatu bereziekin, Entzungo ditugu euren historio harrigarriak, unkigarriak, txundigarriak. Txapa? Ba, seguro nahi bat ema pixka luzatuko. Txapa, ekarri duzun. Bai, haure, bai. Ariketa egiteko kompromisoa daukaguna erakusten duena. Txapa, paparrean prest, dozki. Gorduan euskaraldia. Bagoaz! Erra! Leku hau, Bueno, eta dena prest, maia ere, ez da? Dana prest. Baina biztak egia esan normala, Euskaraldiko saio berezia egiteko leku hau aukeratu izana. Beste arrazoi bat hau. Duela ia mende bat, hemen irrati igorgailu bat egoten zan Igeldon, eta bertatik eskaini zuen Union Radiok lehenengo irratsaioa euskaraz. Egia da, furgonetan getozelera ikusi dut antena bat, Oda, irratian sekula euskaraz entzun diren lehenbiziko hitzak, hemen bertatik igorri ziren. Igeldotik. Eta hemen gatoz gu, ia 1 urte pasata, Euskaraldiko 4. edizioko saio berezi honetako. Lehenengo hitzak esateko etorri. Hartuko dugu, za. Leku hau, zederra. Primeran? Torri! Horrela, bai! Baina jakin edu zehazki, zeintzuk izan ote ziren esan zituzen lehenbiziko hitzaiek, nola hasi zuten saioa, alegia? Imaginatuko dugu? Bai? Ia, itxekiak, Igeldo gainetik, kaixo Euskal Herria, kaixo Euskaraldia, astera goaz. Gaur hemendik gonbidatu berezi eta lagun asko pasatuko zaizkigu eta lehenengoa, hemen txadokagu. Kaixo, Danisa? Kaixo. Zer moduz? Oso ondo, pixka bat urduri baina. Baina pozik. Oso pozik. Gure bai, zu gurean zarelako. Euskal Herrian, naiz eta zu, hemendik oso urrun jaio zinen. Non jaio zinen, Danisa? Liman. Liman. Bai. Ados? Bai. Eta Euskal Herrira etorri zinen? 13 urterekin etorri nintzen. Bueno, lehenengo Perutik Lanzarotera eta gero Lanzarotetik ona. Eta, bueno, entzuten ari gara euskaraz hitz egiten duzula. Bai. Non eta noiz hasi zinen euskarara hurbiltzen? Ba, etorri nintzenean eskolan ikasi nuen, baina, bueno, oinarrizko gauzak izan ziren. Eta gero, ba, bueno, duela 2 urte, serio jarri nintzen, eta egon nintzen Maizpide barnetegian. Lazkaon. Bai, Lazkaon, eta niretzat izan zen gakoa. Danisa, esan daiteke maite mindu egin zarela. Bueno. Atera maite duzu. mindu egin dela. Gai atera duzu. Gai atera du. Ondo, oso ondo. Motivazioak esaten gabiltza. Ba, bueno, ba, hor, nire mutilaguna ezagutu nuen. Barnetegian? Bai. Eta... Barnetegiko nor? Irakaslea. Horrela ikasten da. Bestela ez. Partikularrak eta... Hori beti izaten didate. Eta egia da. Egia da gainera, ez da? Vale. Nor da, bera, nor da? Danel. Bai, bera Idiazabalgoa da, eta bere hitzekitoko modua egokitzen du ni hobeto ulertzeko. Eta bueno, berarekin euskaraz hitz egiten du.
Euskaraldiak lagunduko dit, batez ere beste pertsona batzuei esateko ni presnago euskaraz entzuteko eta erabiltzeko, eta nire erronka izango da, nik ere pertsona ez ezagun batzuekin euskaraz hitz egitea, eta horrekin batera hori lotza kendu edo saiatu bestela. Aldaketa izango zen zuretzat bai, Donostiarra, zara zu, Donostiatik, Idiazabalera eta Goierrira joan da, nola aldatu da? Niretzat izan da aurkikuntza bat. Ni oso barkatu, baina oso ñoñoztiarra naiz, eta ni hemendik ez naiz asko atera, eta orain herri guztiak ezagutzen gari naiz, eta oso pozik nago, eta nire mundua zabaltzen gari da. Zuk bakarrik ez, familian beste bate hasi da. Hori da, ama, berarekin, bera, euskara ikasten hasi da, 56 urte ditu, eta hasi da euskara ikasten. Nolabait zuk bultzatuta, ez da? Bai. Orduan amarentzat, ama hizkuntza baino alaba hizkuntza izango da euskara, hori ere polita da, transmisioa nola duen. Bai. Euskara ikastera animatzeko, nik esango nuke zergati bat aurkitu behar duzula, motibatzeko. Hizkuntza bat ikastea prozedura handia da eta luzea, eta elkarrekin egitea askoz errazagoa da. Zer zer moduz, no? Aste honetan. No. Ikusiko dugu. Gomendatu zenizkidan filme horita. Ni saiatzen naiz laguntzen amari, mailan jartzen gara, eta berak erakusten dizkit bere ariketak, eta esaten diot, hori beste forma batean esan daiteke, edo, claro, nire mailatik, no? Saiatzen naiz laguntzen. Euskaraz ikastearekin batera etorri da aldaketa bat, orain saiatzen gara euskaraz hitz egiten, motibatzen diogu elkarri eta esaten dugu, orain euskaraz egingo dugu eta egiten dugu. Zorrotzak jartzen gara eta esaten dugu, kontatu zure eguna, no seke, eta berak hori saiatzen da hori egiten. Euskaldantza klaseak ematen hasi ginen amagatik. Amak esan zidan, ea nahi nuen euskaldantza ikasi, eta hasieran nengoen pixka beldurtuta, baina gero joan ginen elkarrekin, eta ez dakit nola egiten dugun, baina behintzat ondo pasatzen dugu. Klasea da dena euskaraz, eta horrek laguntzen digu belarria egiteko, eta zerbait galdetzen badugu euskaraz hitz egin behar dugu, klasearekin batera joateko. Dantza aipatu duzu, hemen Euskal Herriko beste zaletasun ohitura horrela barneratu dituzun. Orain herriko jai guztietara joaten gari naiz, hori da... Hori da kulturan sartzea. Eta antropologia. Euskal kultura ezagutzea. Klasean ikasten dudana, gero... Zu joaten zara, ez zara parrandara joaten zara praktikak egin. Hori da. Oso ondo. Da segulakoa da, Nisa, orain arte lortu duzuna, benetan, eta txalotzekoa. Ez dakit aurrera begira beste ametxik edo helbururik badaukazu ja euskaldun modura. Helburu nagusia da hizkuntza menderatzea. Oraintxe bertan, kostatzen zait, urduri jartzen naizenean, blokeatu egiten naiz eta aurre egin behar du. Hori pasako da. Tita baten egun. Gaur blokeo handirik ez dizugu somatu hemen,
Danisa primeran aritu zara benetan. Eroso sentitzen naizelako. Haze ondo, igual jogarko dugu hirurok ere parrandan. Praktika egiteko. Bueno, eta Daniel ere bai, noski eta denok elkarrekin. Bai. Oso ondo, Danisa, elkarrizketa amaitzeko eskatuko dizut eta gainontzeko gonbidatu ere ala eskatuko diogu. Abesti bat aukeratzeko, mesedez? Ba, estango dizuet, zein lore. Una eskerreketa... Hori da, bai. Flakofonkik atera dutena, ez da? Bai. Haze ona. Izugarri gustatzen zait, motibatzen nau pila bat, osea, gimnazioan nago a tope, osea, bai, eta hori, eta letra errebindikatzailea, bai, eta hori gustatzen zait. Guk aldarrikatuko dugu Danisa bezalako gehiago behar ditugula, eta benetan zoragarri izan da zu gurean izatea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Pentsaten abil, Euskaraldia igeldeko jolas parke honen moduko edala. Benetan? Bai, Euskaraldian, guztientzat lekua dago. Egun bakoitza abenturagarri izan daiteke. Eta sortzen zaizkigun emozio horiek atrakzio baten modukoak. Bai, egia da, Euskaraldian ere tarte izaten dela, ondo pasatzeko, barre egiteko, harritzeko. Eta jende askorentzat hizkuntza aldatzie bai izango da errusiar mendi baten ibiltzien modukue. Bai, edo beste asko norian bezalaxe, abiatu diren puntu eran aterako dira. Badakizu zein dan, bizen arteko aldia? Euskaraldian behar dela txapa eta hemen behar dela putxera, ez dakit? Euskaraldian dena mugitzen duena Euskaldunon indarra eta gogoa dala. Benetan? Bai? Auto honena ere bai? Bai? Oso ondo, bagoazen! Euskaraldia! Horiki, Izan ginen desastre bat, iparrik gabeko mapazar. Nik uste euskara ikasteko sekula ez da berandu. Edozein adin da ona hasteko. Hemen maizpien 82 urteko andra badago ikasten, eta horre bai dakala meritua. Laboaren horrietan belainoan galdutak. Urrengo lagunare prest dugu? Kaixo horrak ez moduz? Kaixo, oso ondo. Ondo mendanotarra, zarazu? Bai, mendano jaio eta mendano musi. Ondo. Topea. Eta esan digute, zenik ezakizazki zein den, baina zure ogibidea, lanbidea, nahiko gertuko egingo zaigula edo ilaskizun non egite duzu lan? Bai, foru aldundian, ogasunean. Bueno. Errota gudean. Zemat ekarpen ogasunari. Zemat ekarpen egiten. Eta gusto honez egite dizigu gainera. Vale. Zuk erabakitze duzu orduan gutxi asko, urtean guk zemat ordaindu beharko dugun, edo erregulazio guztiak eta zuk egin dituzu? Bueno, ni bezean nago. Bale. Nik itzulketak egiten ditut. Vale, bueno, Euskararen afera gero alde batera utzita, bezarena interesan entzait, hori gero ekingo diogu horri nahi baduzu. Horraitik ezagutu gara. Noski ba. Une honetan. Noski ba, hain zuzen. Hemen txarremanak eta esaten gabiltz, roke bakoitzak izan dituenak, bueno, kasu honetan euskararekin eta hizkuntzarekin. Zu bertakoa izan da, zein izan da euskararekin, hizkuntzarekin izan duzun harremana? Txikitatik ja gurasoak erderaz ezakiten. Osea, nik beti euskaraz pasatzen da, azkenean ja Ekologio Nazionalean da hasi nintzen, lagunak ere erdaldunak, eta azkenean, bueno, dana erderaz, ahaztu ia. Jakinarren, Bai, ez erabili, edo oso gutxi erabili kalean, eta esaten duguna, gero iturak eta aldatzea oso zaila izaten da. Hori gertatzea. Oina zinez berriro buelta maten. Nolatan? Reto bat nakan, euskararekin, da horreatik apuntatu du nintzen maizpiden ere euskaltegian. Begira. Zuaz izara 60 urterekin beraz, euskara berrikasten. Hori da. Vale. Idazten da analfabetua totala nintzen. Aurreko onbiatetako batek Danisak esan digu. Begira, nik maizpiden, besteak beste, maitasuna ere topatu dut. Oso harreman bereziak sortzen omen dira ikasleen artean, Roke. Zure kasua alakoa da? Bueno, nire kasuan ez horre beste. Ni pixka zarra nahi zeango jendean antzako. Bueno, badaude beste batzu zarragoak ere, baina bueno, azkenian ni juten naizia espresoki ja ikastea topea. Roke joan dalazka ora maizpidera lanera. Exactamente, hori da. Ben parranda kontuak eta harremanak eta ni euskara ikasten. Hori da.
izpiden eman nuen izena, bueno, hemen dana kontinuo da, intensibo da, klaseak ere 6 ordutarri egunean, eta gero bizimodu guztia dan euskeraz da. Zanginen kaos utxa, 80 Dan euskeraz egitea. Batzuk asko dakite, beste batzuk gitxiago dakienekin, pazientzia pixkate gehiago iku behar da, baina danen artean euskeraz egiten da. Izpiden izena eman nuenean, lankideakoak esan zidaten, zuri segertate zeizu, zera aldatu zera, eta kuadriakoak ere berdinak, kuadriakoak zu zoratu zaude, o segertatzen da hemen. Kantauri itxasotik ikusun getaro. Oso interesgarria da esaten zabiltzena, bertako izan da, mentarotarra izan da, eta zure harremanak zure lagunekin beti erabatekuek izan da, hizkuntza ohiturak aldatzie proposatzen duzunien, talka hori, esaten duguna Euskaraldian hori lortu nahi da, 11 egun jartzen dira horretarako. Poliki lortzen nahi nez, gehiago, askoz gehiago egiten nahi. Roke bizi da 24 orduz Euskaraldi batean, ezta? Euskaraldian zehar eta Euskaralditik kanpo ere, bai. Hori da. Zer ondo, ez dakit, ari bururatzen idazki, horrela, jendea pixka motibatzea aldera, lotuko bagenitu ogasuna eta hizkuntza ohiturak, Euskaraz lehenbiziko hitza egiten duenari errenta aitorpenean beherapen txiki bat. Posible, serio jarri da orain, Ogasunarekin bromari bat ere. Baina benetan eskertzeko zure jarrera, Roke, eta espero dugu alaxe jarraituko duzula, hizkuntza ohitura haiek aldatuz. Musika ohitura dagokienez eta? Hori espero, Bai, ezta? Musika ohitura dagokienez. Horrela elkarrizketa izteko, abestiren bat, kutxunen bat? Ni pixka klasikoa naiz, da aukeratuko nuke Benito eta Benitoren Baldorba. Zeo pari da, nontzat. Benitoren Baldorba eta gainera itxasoari begira entzungo duguna. Roke, segurako plazerra eskerrik asko eta bejon Eskerrik asko, Roke. Oi Baldorba, oi Baldorba, eguzkieta izeiko. Idazki, Euskaraldi aprobetxatuz terapia pixka bat. Zenbatetan gertatzen zaigun, denda batera sartu eta urduri. Dendaria, jakingo du euskaraz? Zeingo dio, terberaz nola? Bai, normala da, guztiei gertatzen zaigu, Bai. Nik uste, ez genukela beldurrek izan behar hankasartzeko, horrelako egoeratan. Hankasartzeko ez dagoen nik lekurik, Bazuk ere? Egin behar duguna da, atua nasa, eta lehen hitza, euskeraz bota. Atua nasa eta euskeraz. Atua nasa benetan, zein azita hau guztia maldan bera doa. Antxon, urrengo lagunak ere ahoz zabalik utziko gaitu. Bai, eta azteko da bain, arazutxo bat, ezpaitakin nola esan berari, Rizwan edo Jon. Bueno, kaixo, zer moduz? Gatxaldeon, bai. Zu izenez, izate zara? Bai, nire izena jakitu da Rizwan Ali. Rizwan Ali da zure izena? Bai, eta gero hemen, 2011 eskoiten bizintxe, eta gero jendie beti izan doa, nola da zure izena, da nire, Rizwan, nola, Grisman, nola, hola, eta ezke, dago pixka zaie da jendien txako, eta gero, izan, Jon jarri. Jarduan azkoitien esan zuen. Inaiz Jon. Bai, eta jende hemen eskuarrerian, zagutzen Jon eri osoan, eskoitian, espeitian, tolosan. Eurentzazu zara Jon. Bai, jende zagutzen, Jonen izena. Zagarra. Eso zakin. Ni Rizwan Ali naiz, Pakistangoa naiz. Eta 14 urtean Euskal Herrian bizi naiz, euskarakin bizi gea. Azkoitira iritsi zeinen, ez zara azkoitian bizi orain.
Ez, on ja Ibarran dauka taberna bat. Ordan bizarra Ibarran eta egiten duzu lan bertan, esan duzu? Bai, Ibarra jubilauko tabernan dauka. Jubilatuen taberna? Bai, 2 urtetik hartu dut, eta bueno. Eta nola iritsi zinen? Nola gogoratzen duzu Euskal Herriarekin, hartu emon hori, lehenengo hartu emon hori? Leheno seiria beten, bizi nintzen Gasteiz, eta gero ja eskoitin hetxi nintzen, emediken ja 4 urten, eta gero, ni pixkanaka kalean ibili, aber ze izan du, bat egin, eta gero entzun beti baserri baten lan egin dut. Baserri baten ere aritu zara? Bai, eta handao bertan hartu dut ambiente, pixkanaka, eta venga, ja... Legia, Lisboan izan da nabarmen, belarri prest, urtetan. Bai, espaldi zen. Pixka bat hau bizi bilakatuen arte. Non ikasi zenuen zeuk, euskaraz? Bueno, ni normalen kalean ikusi dut, jendeakin, beti lotxagabe, sueltau, itxegin, okerra, berdin ziok, da gero jendie zuzen dit. Hola, ez dago, hola, esan, eta gero ja praktikatxiken. Askotan aipatu izan dugu, hankasartzeko beldurrik ez, eta gero jendeare laguntzeko preste goten dut, ezta? Pentsatzen dugu Ibarrako jubilatuak ere lagunduko dizutela. Bai, nirekin igual palabra batzu itxekaitzak, igual eskerik asko, ze modu, segunon, ja izan dut, baina gutxio, baina ondo, bai. Niretzat, euskeraz, ikastegia importante da. Hemen bizitzeko, niretzako da primera, importante. Hemen bizitzeko, jendeakin ibiltzeko ondo, sentitzen, konforme da hori, importante. Tabernan bezeroko ekin naiz, beti euskera zitxegin, eta broma egin dut, eta ikastegia beti hemengo hori. Hori ez da, izan ondik ja segitzen, ikastegia, beti, egunero gauza beriek. Lehenengo, ni beti nahi du euskera zitxeginteko. Kontuen, numerue, dana, euskera telefonue pedidu hartzeko, beti, delbidie, undago, zenborat denbora, dana, jarrogeita bortxeta, dago euskeraz. Ni euskeran, ikasi nintzen, lanean, kalean, mendira, baseriko mendeakin, eta, ahora familiakin, lagunekin, langileakin, pixkanaka hartu dut egunero, zer. Nire semea olabi, niri aita izan dut, beti, zarana eta umea txekie, ondik ez du soltau asko itxak, beti izan dut, aita, da, aita. Zema zarete zuek etxean? Lau. Lau zarete, ados? Bai. Eta etxean nola aritzen zarete? Euskaraz hitz egiten duzu etxean? Andre daukat, Romaniakoa eta gero lau bost hizkuntza etxean dago. Etxean hitz egiten dira lau edo bost hizkuntza? Zeintzu dira hizkuntza horiek? Nire da pakistani da, gero ni pakistaniko daukat 2, Punjabi eta Urdu 2. Eta gero daukat Rumaniako, Andrea, Rumania, gero gaztelera, inglesa baita pixkat, numiakin hartu dut, eta gero... Beste hizkuntza eskola da. Euskeraz. Zederra. Euskal zalea zarela argi, ikusi dugu hemen bertsolari ere, bertso zalea zara? Bai, ez, baina gustatzen, gustura. Bertsoak bota baino entzun. Bertsotan belarri prestara baita. Bai, hori da. Pixkanaka, iritsiko da. Bai, eskoitiako bertsolari bai da zagutzen dut, bai. Rizua, elkarrizketa amaitzeko eskatuko dizut gainontzeko bezalaxe. Abesti bat aukeratuko duzu, mesedez? Bai, aspaldiz ikasten gea, Iparragirreko kantu euretxun. Bai? Bai, gaztetatikan. Gaztetatikan? Erritik kanpora. Iparragirre zu bezalaxe. Bai, nire bestela, hola sentitzen du pixka sentimentos. Sentimentu unibertsal hori, ez da? Pakistango Iparragirre, gure Rizuan edo Jon. Sekulako plazera, eskerrik asko gurean izateatik eta horrengo arte. Eskerrik asko. Gaztetatikan Erritik kanpora Estrangeri aldean Pasadet denbora Puntu ze? Epa tensiñoa, uste dut hori hasi zela zebia ateratzen eta bertan geratu da, apunte egin da.
Esaterako Ilaski, honi ez dakit egingo nioken, lehenbiziko hitza euskaraz. Atzeko ari igual bai. Askotan itxuraren arabera, segurra, zera ipa. Baina gertatzen zaigu elebiduno garanok, ze egingo dugu. Euskaraz, erdaraz? Ni egiten urduritu horrek, Horrek izan batako, estres linguistikoa. Da guztiok jasotzen dugu, estres linguistikoa. Estres linguistikoa, hori da izena. Eta soluzioa? Belarri esatzen. Burren! Euskaraldia! Gure beldur danan antidotora. Asko posten gara, zu hemen izan da, gurekin, miresgarria da, zure kasua be? Euskaraldian eta Euskaraldirik aparte, eta zure oso fana gara. Jurgi egiza, zer moduz? Ondo, zuek? Oso pozik. Ondo? Jurgi, ezkenekien, baina gestorra dirudi, baina zuk euskaraz hitz egiten eta besten duzu, beti gure arteko harreman euskaraz izan da, baina momentu baten galdu egin zenuen hizkuntza. Bai, hori da. Euskara izan da nire ama hizkuntza, amak transmititu zidan, ama euskalduna nuen, dut, eta aita Euskal Herriko, ez euskalduna, eta beti bizkuntzetan ibilira txipidanik, baina ama eskola euskaraz egin manu ere, Saskako ikastola batean, gero 6-7 urterekin joan nintzen ere auzoko eskolara. Eta hortikan, eskolan frantsesez, bizitza orokorrean frantsesez, eta euskara galdu nuen, kasik eguneko egunean. Harremanean familikoekin, aitatxi, amatxi, horrek eragina izan zuen. Bai, eski niretako pixkat zaflako bat izan zen, oartzea momentu batean hori ez. Azken finean aitatxi eta amatxiren hizkuntza esnekeira gehiago, eta etortzen zirenean oporretarat txerat hori ez, harreman hori, hitz egiteko harreman hori galdua izana. Gero perspektiban bai, noski eta jabetuko zara, ze galdu nuen eta ze berreskuratu du, baina momentu hartan apur bat ere jabetu zinen, alegia hemen zerbait falta da, edo enabil ondo, edo... Zerbait falta bai, gasik zerbait naturala bezala iruditzen zen, ez? Piskat euskara zen iraganeko zerbait eta frantsesa oraina eta etorkizuna ez, hori drama bat da, baina askoak hori sentitu dugu garai batean, segura aski. Harremana era bat eten zenuen, edo hariren bat geratu zen, sikiera, euskararekin alegia? Ez, nik euskarara eraman ninduena berriro musika izan zen. Bai. Iasateko ni musika zela nintzen jadanik, txipitan, eta interneten zineko garai hori, aurre historia hauetan, musika zuten zen edo irratiaren bidez, edo etxean zeulen disken bidez, ez? Eta guk etxean genituen, amaren vinilo pila bat, haien artean Benito Lertxundi, Imanol, Peio eta Pantxo, eta batez ere Mikel Laboa. Eta Mikel Laboa entzutean, zerbait piztu zen nire barnean, ez? Azken finean, ez nuen gehiago ulertzen euskara, eta beraz, kantatzen zuena ez nuen ulertzen, baina bai, sentitzen nuen tipo horrek bezala zerbait aman komunan irekin, eta horrek eman zidan gogoa igual berriz euskaldun bezala identifikatzeko, eta beraz euskara berriz ikasteko. Musikak ekarri zintuen berriz ere? Bai, Mikel Laboa lehenik, hori euskalduna sentiarazi bai ninduen, gero egon zen haien artean ere urko kantereren zuzeneko mitiko hori, eta hortan bazen kanta hori nor nintzen ni, eta egia esateko kanta hauen zutean, eta etzulpenak irakurtzean, zenta disko guzitan itzulpenak zauden, etzulpenak irakurtzean, nuen txentsazioa niretzat idatzi zuela kanta. Nor nintzen? Bai, eta gero zu euskalduna zara, zuk hizkuntza bat dezu, nahi eta nahi ez euskara zabaldu behar duzu. Eta horako mizu bat hartu nuen, eta hau izan zen beste maila bat ez, berriz gogo hori pizteko nire baitan. Eta azken urratxa, izan zen neu horriak, hori ez, hauek ikusi nituen, eta hori izan zen benetako identifikazio bat, gara hauetan hasi nintzen musikan egiten, lehen taldea montatzen, eta hauek pixkat, hori ez, eredu bezala hartu genitun. Gero gainera, musikaz aparte, oartu Inigo eta Fermin biak euskaldun berriak zera ere bai, eta euskara ikasi zutela, eta beraz, hor ematen dizu hori eredu bat, zerbait segitzeko, ez? Simpleki, hori 15 urterekin ikusi nituen egurriak lehen aldikotz Baionan jo zutelako, eta 16 urterekin eman nuen izena ekan, eta hasi nintzen berriz ikasten. Akaso gertatu zaio barkatu norbaiti Jurgi Ekizaren musika entzuten hasi eta pentsatzea hasi beharra daukat euskara ikasten? Mostakit, nahi nuke. Hori, bate maio gogoa bederen persona bati egun batez euskara ikasteko. Hori ere autua delako, Jurgi eta zure sortze lan guztia be euskaraz izan da, eta euskaraz egin duzu, badakizu hasieratik, zu musikari izan da zure kantuak
zure lana, zure obra euskeraz izango dana? Bai, ez dakit oso ondo azaltzen zagatik, egia esateko erabaki politiko bat da alde batetik, da Zalantza nahi dudala hori guk ez badugu egiten nok eginen du, ez euskaldunak ez badugu ez egiten nok eginen du. Baina gero horrez gain ere, bazen zuraski olako zerbait emozionala ez, aldibidez posibidut idaztea frantzesez, baina gero kantatzea frantzesez oso arraro egiten zait, eta hor, ez dakit, vibrazio hori sentitzeko eta sentiarazteko edo, euskaraz egin behar dut. Bai. Jurgi, bagabiltz gu eskatzen elkarrizketak izteko eta, gure gonbidatuentzat bereziak izan diren kantuak eta zergaitik aukeratu, salbuespena egingo dugu musikari bat hemen izan da. Zuri eskatuko dizugu alegia kantua jotzeko, posible balitz? Bai? Bai, posible da. Eta ze kantu izango den? Hori dena kontatuta gero estutia Mikel Laboaren bat inposatzen dela, ez? Beraz, igual gure bazterrak. Luxua, bukatuko dugu elkarrizketa, Jurgi Ekizaren gure bazterraken bertsio batekin. Eskerrik asko, Jurgi. Eskerrik asko, plasterra. Ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkidanean. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz izkutukoan, nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Ilaski! Antxon, non zauz? Ez dakit, galdu egin naiz. Pasataiz bosta alditia hemendik. Zakit, no perdi galdute bana hau. Lagundu, Ilaski, lagundu, Entzun, gauzatxu etingu. Entzun dut, inoizkotan galtzen mazan nolako laberinto baten, hartu, irtena danak eskubitara. Guazen eskubiterantz. Eskuilerantz? Hartu. Vale, hemendik abiatuko naite? Ia ateratzen garan. Ados. Ilaski! Onde? Pasataz! Larri, Ez gara lagundu diazun. Benetan, Mira, uste dut, ni galdu nahi zen bezala Euskara Dia Matematere galdu daitekela. Ondo, Zu lagundu, jendeari, Aldala? Bai, ez da. Aldala, saiatuko gara. Ni bezalako baldarrei ere lagundu. Moskerra! Jarraian atorren gonbidatua, Ukrainarra da. Kaixo, Natalia, zer moduz? Kaixo, ondo. Ukrainan zehazki, Txernobildik, nahiko gertu jaio zinen zu, ezta? Bai, gertu, bastante gertu. Eta noiz izan zenuen zuk lehenbiziko, Euskal Herriaren berri, Natalia? Laurtekin, ezautunan Euskal Herria laurtekin, eta oronietzen Txernobileko asozioakin, pasetan 2 hilabete, Euskal Herriko familia batera. Eta holan izan zien urtero 2 hilabete. Osea, udadanak egon azetortzen eta 2 aldiz etorri nintzen Gabonetan.
urterekin etorri zineten Euskal Herria lehen aldiz. Gogoratzen duzu? Euskera ikasteko zenbat denpora? Bueno, bastante aguro egisa esan da. Bastante aguro, azkenean zarinen ume bat, zarinen txikitsua, ez duzu ikasi behar. Da, sartu itxen jatzu buruen, eta esaten da, umeak dira esponja muruen, azkenean bai, Holanda. Eta ikasi bertakoa gainera, Ikasi bertakoa entzuten dugu, eta bertakoa ikasita gero, uda igarrota, barriro bueltatzen zinetelako etxera, Ukrainara. Ez da astuten? Bai, hor zan problema bat, porque astu jaten Ukrainiako hizkuntza. Peretan? Bai, buelta honetzen Ukrainiara, nire amatxo flipauta, como que ez daki, nik ez dut ulertzen euskeraz, eta astu jaten niri Ukrainiako hizkuntza. Irizi zinen Ukrainara euskaraz izketan? Bai, hitz egiten daun nire Ukrainiako amakin euskeraz. Eta, klaro, apur bat berabe ikasi inzaban euskeraz. Amatxo eta ikusi, txendan holan ikusi. Eta holan ulertzen zan dela. Eta gero esango dute ez dela erraza ikasten eta... Bueno, nire ama, etorri zan hona gerra jaetik egon zan hemen 3 hilabete, eta ikasi zauen euskeraz eta erderaz hitz batzuk, baina igual. Nik pentsetan nahan gehiago ikasiko daula erderaz. Eta ja pasau die 3 urte, eta kuartetan da dana. Eta pentsatzen dut, Ilaskita biok zure historia entzuteak txunditu gaituena bezalaxe, atxabaltarrak eta inguruko euskaldunak ere harrituko direla, ez da? Zu Ukrainarra zarera jakin, baina euskaraz horrela zu entzunda, ze erreakzioak zeintzuk izaten dira? Bueno, lehenko como sorprendiru, ez da bi esperau dakitzitela euskeraz. Eta gero, gainera da euskeraz atxabaltakua. Orduen da, desberdintzen da hoia. Eta gero zaten, euskeraz danak beste ez dut ulertzen, baina ondo molatzen jare. Euskeraz asko ustetan jat. Da azkenean hizkuntz bat oso desberdina eta nire lehengo hitza beti euskeraz hasten naz. Hago bizi, naz, hitz egiten dute euskeraz, Euskaraldia kanpo bebai, egunero familixakin, herrixen, lanien, egunero hitz egiten dute euskeraz, niretzat da oso importantia hizkuntza mantenirutia, Ukraineraz bezala, euskeraz bebai da nire bigarren hizkuntza bezala. Oso importantia da baloretia zure hizkuntza, kultura eta tradizioak. Porque hori desagertzen bada, ez dauko zentzua. Oso importantia da baloretia zure hizkuntza, kultura eta tradizioak. Ontxe hemen hau 3 urte, ze etorri nintzen gerra jaitik. Hasi izan gerra Ukrainian, eta nora baitera familia nintzen, porque etxea apurtuta daukot, eta azkenean handaukotu antxe familia dana, baina nizalan dakit hizkuntza eta azkenean badakit hemengo muru bizitza, hemen hau, lanien eta bizitzen. Zuk 3 urte dara matzazu Euskal Herria, Natalia? Ontxe bai. Ukrainako gerra dela eta. Etxekoak zemuz daude, Ukrainian, bueno, bastante txarto, egisa esan da, bastante txarto. Eta, eta nire bai, hemen nau, baina prekupautan nau euren haitxik. Eta hitz egiten duzu eurekin? Bai, menos mal dagoela kobertura eta aldola hitz egin egunero, bai. Niri Euskal Herria manduz, asko. Oin dakit hemengo bizi murua, dakit euskeraz, daukot Euskal Herriko familia bat, daukot apoio, daukot maitasuna. Zer esango zenieke? Nire familia, nik esango nahan eskerrik asko apoio haitxik, eta, nire bizitzan diela oso importantiak, eta euketela suerte asko eurai ezautzearen. Natalia, elkarrizketan maitzeko Euskal Herrian aritu baitzara, tabernetan, kantuak ere entzungo zenituen, pentsatzen dut, parrandaren bat edo beste egin. Elkarrizketan maitzeko, kantu bat eskatzeko esango benizu? Nire gustetan jat Aldapan gora. Aldapan gora, untzarena? Nik usteat, ondo transmita huitzen dau herriko ambientia, Euskal Herriko ambientia, eta anima huitzen dau asko. Ze ona, eta ea ondo esaten dudan, Natalia Shivotovska, bai ez da, gure saiatu gara, hizkuntza ohiturak pixka bat aldatzen, Aldapan gora untzaren kantu entzure, zamaituko dugu elkarrizketa. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Aldapan gora, pausori pauso, aldapan bera, auzorik auzo, gaztaina ondo
Idazki, Bai. kolpe bakoitzeko Euskaraldia munduko ariketarik onena dela frogatzeko arrazoi bat. Venga, Ados? venga, abitiri. Bai! Hizkuntza ohitura galdatzen ditu. Bi! Ondo pasatu eta jende berri ezagutu. 3! Hankasartzeak egiteko beldurrak kentzen du. 4! Euskal komunitatea saretzen laguntzen du. 5! Euskara guztiak lekua dute. Eta 6! Euskaldun izateaz oso arro sentiarazten gaituelako. Ni Meriterron naiz. Sestaukoa naiz eta hasi nintzen euskara ikasten unibertsitatea bukatuta gero. Jaio nintzenean nire etxean ez nuen euskaraz hitz egiten eta eskolan eredu A izan zen orduan ia ezer eta institutuan bai. Geusek hartu eta alde. Ni erabaki nuen euskaraz ikasten nagusitan, justo Bartzelonatik etorri nintzen eta katalaneraz oso ondo dakila, baina gero pentsatzen dut eta euskara zergatik ez nire herrian aurrera eta egin nuen. Jarraian beste bizkaitar bat, gomidatu Idazki, eta bizkaitarra gainera, begira, Euskaraldia garrantzia handia hartzen duen leku batekoa, Sestaokoa. Kaixo Meri, ze moduz? Kaixo ondo, urduri, baina ondo. Baina ondo? Zer da zuretzat, Euskaraldia? Momentu bat euskara bultzatzeko, jende guztien artean, edo zein atinetakoak, eta hori, eta euskara bultzatzen. Bultzada bat emateko. Bai, Sestaon eta Ezkerraldean nola bizi duzue Euskararen aldeko mugimendu hau? Eragil taldea dago, hori. Gauzak pentsatzen eta elkartean hitz egiteko eta hori. Eta euskaraz ikasi duzu, baina ikasten zabiltza bai. Aurten semipresentziala joaten naiz eskola hizkuntzara, baina astean behin eta ja. Eta gero etxean. Eta horrela, denera zenbat urte dira edo... Bueno, uste dut zuk urteekin baduzula mania bereziren bat edo... Zuk zenbat urte dituzu, Meri? Ez dut esan. Hori ba? Ez du esan nahi izaten? Ez dut... Inori ez diozu sekula esan zenbat urte dituzun? A ber, 30, bai, baina hasta ahí. Bale, 30-etik gora bintzat bai. Bale, osoto? Ez zait gustatzen, eske adina, normalean adina batekin, zu egin behar duzu ezak izen bat gauza. Eta ez bat duzu ez egin, konparaketak, orduan, ez zait gustatzen konparaketak, orduan, hori. Meri libre da. Esaldi hori lapurtuko dizut, Meri. Bai, zelan esango zenuke aldatu duela euskarak, zure harremanak, eguneroko harremanak herrian, Sestaon jendearekin? Nire lehenengo hitza da beti kaixo. Hemen edo Euskal Herritik kanpo, eta gero pentsatzen behar dut, kaixo, gaztelania, nola esaten den. Baina lehenengoz beti kaixo, gero, zu nahi baduzu gaztelaniaz ez didazu ulertu, baina eske Sestaon jende dago euskaraz hitz egiten, baina ez da inbeste. Orduan, taberna batera joaten, belarri pres haude, baina... Belarri pres gehiago dago, hau bizi baino. Bai, nire ustez baiet. Gero egia da, zu bezala eta aipatu duzu, Sestaon euskara ikasten ari dela, jende desente. Ez dakit, jende hori elkartzeko iturari badagoen, adegi euskara ikasleak eta elkartzen zarete Sestaon inguruan? Sestaon zaila da euskaraz hitz egiten, baina euskaraz bizitzeko eta ez ahazteko klaseko gauzak berbalagun batera joaten naiz astero. Aste askenetan geratzen gara, 8 lagun edo, eta han bapateko elkarrizketa egiten dugu, gure gauzak egiten, giro oso polita izaten da, eta jendea superjator. Ezkerraldean euskararen presentzia nire ustez gutxi da, baina pizkanaka egingo dugu zerbait eta hobetuko dugu. Ezagutu neban da
bertako hizkuntza jakitearen garrantzia, esaten egon zara, Euskal Herrian egon zara. Gero, Bartzelonan egon zarenean, katalana ikasi duzu. Beste hizkuntza batzuk ere badakizkizu. Erraztasuna daukazu ikasteko, edo zein da bultzatzen zaituen lana dalako, azkenien, eta lana egin behar da? Asko gustatzen zait etimologia. Orduan, handik atera ditut hitza batzuk, eta, bueno, asko gustatzen zait, hori, hizkuntzak, zein hizkuntza badakitu bai. Benetan? Bai, zein hizkuntza dakit, bai. Ze hizkuntza hitz egite dituzu? Gaztelaniaz, euskera, katalan, ingles, italiano pizka bat, zein hizkuntza, eta gero irakurtzen, badakit irakurtzen frantsesaz, baina hitz egiten ez. Eta entzumenan ere ez, Emerik dauga buruan hizkuntza eskola da. Oso, sorry. Bai. Emeri, bukatzeko eskatuko dizut abesti bat, aukeratzeko. Aurtengo euskaraldia, justu atzo itzuli nuen zeinu hizkuntza. Bulegok aurtengorako egin duen abestia? Bai. Eta zeinu hizkuntza nola hasten den edo? Elkarrekin mundu aldatzen dezakegu ezartzen dira. Hori guztia, Ni daugat ton bulegoren bibotea, besterik ez dut ikasi. Eskerrik asko eta bulegoren kantuarekin agurtuko zaitugu. Mila esker. Etorkizuna berreraiki daitzezitz dena aldatzen ikasi. Lagunok, onaino, gure saio berezia. Unkigarria izan da euskaraldiko berbak, laua izetara zabaltzea, euskarazko lehen hitzak irrati bidez igorri ziren leku beretik. Munduan ehunka hizkuntzari dira desagertzen eta euskara, ez dago patu horretatik salbu. 11 egunotan ordea, inoiz baino zenago ari da taupa egiten. Eskerrik asko euskaraldia, eta eskerrik asko bizi eta belarri prest guztioi. Zuek gabe zinezkoa litzateke erokeria ederrau. Euskarak guztion beharra du. Behar ditu euskarara datozenak. Behar ditu bihotza lapurtuko diotenak. Bere eskubideak defendatuko dituztenak. Edo beinola galdu eta berriro aurkituko dutenak. Behar ditu bere babesa onartuko dutenak. Eta egun bakoitza aukera bat dela gogoraraziko diotenak. Hau bizi eta belarri prestok. Behon deizuela. Badago aldea egotetik egitera. Bildutako indarrau ez zadila 11 egunera mugatu. Guk ezpadan nork? Egin dezagun urte osoan euskaraz gehiago. Gehiagorekin eta gehiagotan. Euskaraldion!